Irunen, bertze kirolen artean, tenisa ere praktikatzen da, eta hemen tenis pistetara hurbildu gara gaur. Hain zuzen ere, tenis klubeko bi tenistekin hitz egiteko, eta hemen ditugu gurekin, Lene Robles eta Ane Festa. Kaixo, neskak, zer moduz? Ondo. Bueno, aipatu dugu, tenisa praktikatzen duzuela zuek, ez da ohiko kirola, hala ere, zuek praktikatzen duzue, eta jakineko genuke, zergatik praktikatzen duzuen, eta noiz hasi zineten tenisa praktikatzen? Nik hasi nintzen 8 urterekin, azkenean nire aitarekin praktikatzen nuen frontoian, eta ni beti esaten nion nahi nuela jokatu pista batean, eta azkenean egun batean udan eraman zidan pista batera, asko gustatu zitzaidan, eta, hemen nago. Ederki. Anezuk? Ni 5 urterekin hasi nintzen, eta nire aitarekin jolasten nuen nire daukagu pista bat, eta hor gustatu zitzaidan asko eta puntatu nintzen. Bueno, ez dute, jende honitzek ez du praktikatzen tenisa, eta hemen dugu adibidea ez, zuek bakarrik jokatzen duzue hemen, eta biak gainera neskak zarete. Faltan sumatzen duzue hori, edo agian hori ere zuen aldera jokatzen du, eta entrenamenduak ere, zueri zuzenduak daude, beraz, zuentzat ere ez dakit hori aldekoa den, edo ez? Gustatuko litzaizueke jende gehiago egotea zuekin entrenatzen? Bai, ondo egongo litzateke. Bai, batzuetan ez, bestela jende gehiegi gara eta orduan zailago da entrenatzea. Orain zuek ze mailatan zaudete klubean? Gaude kompetizion eta teknifikazion. Eta teknifikazioetan pentsatzen dut entrenamenduak egiten dituzuela eta hori baliatzen duzuela gero lehiaketak jokatzeko, ez? Bai. Eta ze lehiaketa jokatu duzue aurten adibidez ikasturte hasi denetik? Helene? Nik lehenengoa jokatu nuen Vitorian eta irabazi nuen. Gero uste beste bi edorrela jokatu nituela eta Gabonetan beste bat. Eta gero beste hainbat, duela 20 egun horrela, jokatu nuen bat Bilbon eta gelditu nintzen subkampeona. Eta gero duela aste bat, beste bat jokatu nuen Iruñan eta gelditu nintzen kampeona. Ederki, eta zukane? Ni jolastu nuen bat Pamplonan, gero beste bat Vitorian eta geratu nintzen subkampeona. Gero beste hainbat, eta beste bat Mendizorrozan, geratu nintzela kampeona, eta gero uste dut azkenekoa Vitorian. Ederki, ikusi dugu, gainera zuek biak bakarrik zaretela klubean, baina gainera emaitza onak lortzen dituzuela, eta, trofeoak ere ekartzen ditu ez zela bueltan Irunera, eta aipatu nahiko genuke, entrenatzeko batzutan zaitasunak izaten dituzuela, naiz eta emaitza onak eduki eta kirolari onak izan, agian, pista estaliak ez dituzuelako izaten alda? Bai, azkenean hemen euri asko egiten du, eta euria egiten duen egunean entrenatzen dugu padelean, eta ere fisikoa egiten dugu. Eta fisikoan ze egiten duzuean, Eskailerak edo pisuarekin, ere ekilibrioa, mugitzen gera, korrika eta hola. Ez duzue bakarrik tenisean jokatzen, bertze entrenamendu mota batzuk egiten dituzue, tenisean hobeak izateko ere, ez? Bai. Eta zenbat ordu astean entrenatzen duzue? Edo zenbat aldiz astean? 3. 3 aldiz astean. Zuk ere, Ane? Ni 4. Eta 7 ordu. Ederki. Eta hemendik ikasturtea amaitu baino lehen, pentsatzen dut bertze txapelketa batzuk ere izanen dituzuela. Zer duzue burutan edo zertarako ari zarete entrenatzen orain? Orain Euskadikoa jokatzeko, eta aste honetan bihar daukagu beste bat. Eta ere Euskadikoa, Gipuzkoakoa ere, eta esan duena bihar daukagula partidua. Eta zer espero duzue, emaitza onak lortuko dituzue edo aurkariak nola ikusten dituzue? Zaila izanen da, irabaztea edo? Ez da zailena,
baina, bueno, saiatu behar geha, bai. Zuerean, Bai, ez aizkigu tokatu zaienak, beto, hola, erresago da. Ba, agian trofea bueltan ekarriko duzu, ez? Bueno, ikusiko dugu. Bueno, aipatu dugu lehenagotik, elkarrizketa baino lehenekin, individualki aritzen zaretela zuek, taldeka ezin zaretelako aritu ez zaretelako nahikoak, baina taldeka ere aritzen aldela tenisean, baina sailkapen horietan ezin zaretela sartu. Agian hemendik ere deialdi bat egiten aldugu, jende gehiago animatzeko zuekin, neska gehiago animatzeko, eta agian bertze urteren batean ez, taldeka aritzeko edo zer? Bai, egon dira kompetizio batzuk laukoak, baina nola bakarrik era bi orduan ezin dugu kompetitu. Orduan, nola animatuko dugu jendea? Erranen diogu etortzeko, ikusteko edo behin probatzera etortzeko edo? Bai, ondo gongo zen. Negoan edo urdaran ere dago, bai. Zer konbentzitzeko jendeari, zer erranen zenukete dela tenisaren hoberena edo zer da gehien gustatzen zaizuena tenisaren inguruan? Partidoak eta gero ondo pasa ere ekipoekin eta... Bai, berdina. Berdina, ez? Ongi pasatzen duzuela eta gainera kirola egiten duzue eta, aukera ona da, ez? Ona etortzea. Bai. Ederkin eskak, mil esker gurekin egoteagatik, guk ere animatuko dugu jendea, zuengana etortzea, agian zuen partiduren bat ikustea, eta zergatik ez, probatu, eta agian nozbait ere taldeka aritzen altzarete, eta horre ere trofeak bildu, banak egiten duzuen bezala. Bai, pentsatu dugu batzutan bikoteka egitea, baina nola genunkan ere banakakoa ezin genuen. Dena ezin da egin, ez? Bale, mil esker, animatuko dugu jendea, zorte hon, hemendik aintzinera izanen dituzuen txapelketetan, eta mil esker gurekin izateagatik, eta zorionak noski, irabazi duzuen guziagatik, haunitz dela. Eskerrik asko.